Kaixo guztioi, probabilitatea interesatzen zaizue? Bideo honetan, Bayesen teorema nola aplikatu azalduko dizuegu. Erabilgarria izatea espero dugu. Bayesen teorema aurkeztu aurretik, lagungarriak izango diren bi kontzeptu aurkeztuko ditugu. Laplaceren erregela gertaera baten probabilitatea kalkulatzeko erabiltzen da. A gertaera bada, horren aldeko kasuak kasu posible guztiez zatituz lortzen da. Bestalde, baldintzapeko probabilitatea dugu. B gertatu dela jakinda, A gertatzeko probabilitatea zein den adierazten diguna. Hau kalkulatzeko, bi gertaeren arteko ebakiduraren probabilitatea beren probabilitateaz zatitu behar da. Baina badago hori kalkulatzeko beste modu bat. Bayesen teorema baldintzapeko probabilitateak kalkulatzeko erabiltzen da. Formula hau aplikatuz, B gertatu dela jakinda, A gertatzearen probabilitatea kalkula dezakegu. Formulako gai bakoitza aztertzen badugu, honako hau, A gertatu denean B gertatzeko probabilitatea da. Beste hau, A gertatzeko probabilitatea. Eta azken hau, B gertatzeko probabilitatea. Orain, Bayesen teorema zein den jakinda, honako adibide honetan aplikatuko dugu. Az gaitezen. Lehenengo, aurreko enuntziatutik datuak aterako ditugu. Bi kajoi dituzten bi kutsatila ditugu, K1 eta K2. K1 kutsatilan bola beltzak eta zuriak daude, eta K2 kutsatilan ordea bola beltzak soilik. Kajoi bakoitzean 13 bola daude, denak kolore berekoak, eta ondorioz 26 bola daude kutsatila bakoitzean. Pertsona batek begiak itxita dituelarik, bola bat ateratzen du bola beltz bat zehazki. Zein probabilitaterekin izan da bola hori K1 kutsatilatik ateratakoa? Eta K2 kutsatilatik ateratakoa? Ohartu, bi galderak erantzuteko kalkulatu beharreko probabilitateak itxura berekoak direla. Hori dela eta, I azpiindizea erabiliko dugu orokortzeko. I1 eta 2 delarik. Horiek kalkulatzeko Bayesen teorema erabili beharko dugu. Honako hau izanik formula eta gai bakoitzaren azalpena. Orain, beharrezko kalkuluak egingo ditugu. Lehenik eta behin, K1 eta K2 kutsatilen probabilitateak aztertzen hasiko gara. Alegia, K1 eta K2 kutsatiak aukeratzeko probabilitateak. Bada, biek probabilitate berbera izango dute. Aurrez aipatutako Laplaceren legea aintzat hartzen badugu. Izan ere, bi kutsa ditugu guztira, eta aldeko kasu bakarra izango dugu bi egoeretan. Orain, K1 kutsatilatik bola beltza ateratzeko probabilitatea kalkulatuko dugu. Horretarako, K1 kutsatilan soilik zentratuko gara. Kasu honetan ere, Laplaceren legea erabiliz, 26 bolatik 13 beltzak direnez, probabilitatea erdia dela dakigu. Aurreko berdina egin behar dugu K2 kutsatilarako. Kasu honetan, bola guztiak beltzak direnez, probabilitatea bat izango da. Hau da, kutsatilatik ateratako edozein bola beltza izango da. Azkenik, bola beltza izateko probabilitatea kalkulatuko dugu. Horretarako, bola beltza lortzeko kasu posible guztiak batuz lortzen dugu probabilitatea. Hau da, bi kasu eman daitezke. K1 kutsatilakoa izatea eta K2 kutsatilakoa izatea. Hori dela eta probabilitate hori honela kalkulatuko da. K1 kutsatilatik ateratako bola beltza izatea, K1 kutsatilaren probabilitateaz biderkatuta, gehi K2 kutsatilatik ateratako bola beltza izatea, K2 kutsatilaren probabilitateaz biderkatuta. Ohartu, balio horiek aurrez kalkulatu ditugula. Hori dela eta eragiketak egin ondoren lortutako emaitza 3/4 da. Orain, Bayesen teorema aplikatzeko beharrezko balioak kalkulatuta, aurreko galderak erantzuteko bi probabilitateak kalkula ditzagun. Aurrez aurkeztutako formulan kalkulatutako balioak ordezkatuz, K1 kutsatilaren kasuan herena lortzen dugu. K2 kutsatilaren kasuan berriz 2 heren. Ondorioz, bola beltz bat atera ostean, K1 kutsatilako bola izateko probabilitatea txikiagoa da. Beraz, ateratako bola hori K2 kutsatilako bola izateko probabilitate handiagoa dago. Orain, gaia menperatzen duzuela ikusteko, erronka bat jarriko dizuegu. Bigarren adibidea, zuen kabuz ebatzi beharko duzue.
enuntziatua lasai irakurri eta ea bukaerako emaitzara iristen zareten. Espero dugu bideoa lagungarria izatea. Eskerrik asko!